Egunon eta ongi etorria txorienera. Gaur, asteartea adituen eguna, eta hemen, baratza bezala berrikuntza dauzkagu, eta iaz berarekin bukatu genuen urtea, eta hemen daukagu berriro ere. Amaia Kastorene, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zamoz. Ongi, zure? Topera. Begira ze polita jarri duten, baratza daukagu, berrikuntzak, zuzatoz berriro gurekin. Gaur gozo jango du orduan. Bai, pentsatzen dut, ea? Bueno, Amaia esautzen ez duzunak, bere bloga badauka, hor apetitu hon, eta hor pixka, gozo gintzan beste aukera batzuk ematen dizkigu. Horazio jarraituko etortzen, betiko gozo gintzera erakusten, baina Amaiak horri buelta bat ematen dio, eta zer erakusten diguzu zure blogean. Beraz, gozo gintzan gauza pixkat bereziak proposatzen ditut, saiatzen naiz azukrea eta gurina pixkat zaintzea, baina beti gustua lehen etxiz, eta elikagai interesgarriagoak proposatuz. Badakizue, gozoa eta osasuntxua. Ze gehiago nahi dizue. Eta muffin antzeko batzuko zein behar diguzu hor? Egingo ditugu kokozko eta txokolatezko muffinsak, Bai. baina berezitasun bat badute, ez dute azukrerik, ez dute gurinik, eta ez dute glutenik. Baina jaten duzularik ez zira konturatzen. Zergatik, azukrea ordezkatzen delako sagar konpotarekin. Horrek gozogarri moduan oso ondo. Hori da, sukre naturala ekartzen du, eta... Eta hori irina ikusten dut. Bai, arroz irina erabiltzen dut. Eta harinago gelditzen da muffintsa, eta esponjosoago bezala. Eta kokoa, koko jaiatua. Txokoko muffinak egingo ditugu. Bueno, niri lanean jarri barruan oso esan, da bestela zure esku. Ikusiko duzu ez eta simplea da. Nik uste 20 minutuz egiten aldena. Abito ondo. 20 minutuz edo gutxiago prestaketan. Labea zenbatean berdu baino? 180etan. Vale, listo. Orduan, hasiko gera.